Baita ere, egin ditugu txapela batzuk, batez ere eskertzeko lehenengo ekipoan ibili zirenei, edo baita ere presidente izan direnei azken 50 urteetan. Holako lan importantea bat egin dutenentzat eskerrak emateko modu bat. Ikusten duzu baita ere kamiseta batzuk egin ditugula, 50. urte hurrena zerarekin. Eta, horretaz aparte, badauzkagu planifikatuta beste ekitaldi batzuk ere bai. Esate baterako, amistoso batzuk, veteranoenak, kanpoko ekipo batzuekin, edo inklusiboarenak, edo baita ere pentsatzen dugu festa bat antolatzea plazaren batean posible dan hori, eta egun oso batean goizean gaztetxoenekin hasita eta musika ekitaldi batekin bukatuta, txosna eta guzti, holako jai egun handi bat, baina hori igual udat pasata gero. Baita ere pentsatzen dugu antolatzea baskari elegante bat, ofizial eta holako bat, hor direktiboekin eta gonbidatuko ditugu jende importantea izan dana. Gala bezalako bat egitea pentsatzen dugu. Eta, buruan dauzkadan gauzak esan ditut, txubetatxo bat ere egin da neukan, baina ez dut behar. Uste dut nahikoa izan dela esandako gauza guztiekin. Eta, espero dugu gauza horien guztien artean urte osoa bete dezagula ospakizunez 50. urte hurren hau.